Arratsaldean ikusle zer modu zongi etorri bertan berri albistegira gaur maiatzak 4 ortzeguna asteragoaz titularrekin. Euskal Herrian euskaraz taldeak itxialdea egin du Iruñean Euskara Bidearen egoitzan Paskuentzeleka ken dezaten eskatzeko eta bide batez taldeak salatu du abenduan parlamentuan kateatu ondotik Espainiako gobernu ordezkaritzak 900 euroko isuna jarri ziela. Ultzamako biogas plantari buruzko ikerketa batzorde eskatuko du EH Bilduk. Eneko konpaintzen tortura salaketaren ikerketa berri zabaltzeko agindu dio Madrilgo Konstituzio Auzitegiak Iruñeko instrukzio epaitegiari. Joseba Ezeolaza izango da hemendik aurrera Comisiones Obreras sindikatuko komunikazio arduradun berria. Eduardo Santos izango da Nafarroko Alduguko idazkari nagusi izateko hautagaia. Iruñako udalak aurre eskoletako ildo pedagogikoaren proiektua aurkeztu du. Paperengatik gaixotutakoak ugaritu egin dira Nafarroan iazko urriaz geroztik. 3 graduko lurrikara izan da Olaben. 2016 denboraldiko lehen Idiazabal Gazta aurkeztu dute Nafarroan. Albisteekin hasteko Iruñan Euskal Herrian euskaraz taldeak itxialdia egin du Euskara Bidearen egoitzan Paskuentze legea ken dezatela eskatzeko eta bide batez taldeak salatu du parlamentuan kateatu ondotik Espainiako gobernu ordezkaritzak 900 euroko isuna ezarri diela. Euskal Herrian euskaraz taldeak ofizialtasunari ateak ireki Mozal legeari ateak itxi lelopean protesta egin du Euskara Bidearen egoitza aurrean. Gorka Iriarte Euskal Herrian euskaraz taldeko kidea jakinarazi duenez, abenduan egindako ekintza batengatik Espainiako gobernu ordezkaritzak 900 euroko isuna ezarri die Mozal legea aplikatuta. Atzo asteazkena eguerdiko biak aldera Euskara Bideako arduradunekin biltzeko asmoa zuten. Hizkuntza politikaren ardura duen neurrian isun horren ardura ere badela uste baitzuten. Konponbide argirik eman arte ez zutela ateratzeko asmorik jakinarazi zuten. Iriarteren arabera abenduan parlamentuan kateatu ziren Euskal Herrian euskeraz taldeko 3 kide euskararen legeak bere horretan jarraitzen duelako. Bere esanetan, egun legearen aldaketaren inguruko eztabaida zonifikazioaren mugen ingurukoa da eta ez dago borondaterik lege hori gainditzeko. Protesta hura egin ondotik foruzaingoak identifikatu eta Espainiako gobernu ordezkaritzak 900 euroko isuna jarri zien. Ultzamako biogas plantari buruzko ikerketa batzorde eskatuko du EH Bilduk. Arantxa Martinez Ultzamako Ibarreko alkatearen ustez ostiralean Nafarroko kontu ganberak biomas plantari buruz kaleratutako txostena hasieratik salatutakoa baino larriagoa da. Horregatik, Patxi Perez alkate ohiaren eta egun udaleko zinegotzi denaren berehalako dimisioa eskatu du txostenean aipatutako ustezko irregulartasunak ikusirik. EH Bilduk atzo eskainitako prentsaurrekoan jakinarazi zuen era berean parlamentuan beste taldeei proposatuko dietela gaiaren inguruan ikerketa batzorde bat eratzea. EH Bilduko ordezkariak gogora ekarri zuen aspalditik ez duela kontu ganberak hain txosten larriak kaleratu. Azken urteetan UPNren garaiko azpiegituren inguruko txosten kritiko ugari egin ditu ganberak, baina oraingoan larritasun handiagoa da fiskaltzari igorri baitio edukia. Ultzamako udala juridikoki aztertzen ari da auzia eta emaitzaren arabera auzitara jo dezake. Izan ere ustezko irregulartasunek ez ezik, auziak ere Ultzamako udalaren finantza egoera era larrian baldintzatu dezake. Arantxa Martinezek kritikatu du Perezeko sotokitxarran utzi duela udala eta Ultzamaren izena zikindu duela. Ondorio politikoak Ibarretik harago doaz. Patxi Perez egun UPNeko zuzendaritzako kidea da eta aurreko legealdian Espartzaren albokoa izan zen landa garapen eta tokiko administrazioko departamentuan. Adolfo Araizek gogora ekarri zuen aldi berean 2014ko azaroaren 12an egindako agerraldian Espartzak miserabeletzat jo zituela Bitxo Rubio eta Txentxo Jimenez Bildu eta Aralar Nabaiko parlamentariak eta babes politiko osoa eman ziola Perezi. Araizen iduriko, txosten hori irakurri ostean bere erantzunkizuna hartzen ez duena da benetan miserabelea.
EH Bilduko eledunak ostrukarena egitari uzteko eskatu dio UPNeko presidenteari. Herenegun Espartzak benetan larritzat jo zuen txostenaren edukia, baina ez ustezko irregulartasunak salatzeagatik baizik eta kontu ganberak erabilitako tonuagatik. Araizen arabera, kontu ganberak hasieratik irregulartasunez betetako bidea deskribatzen du. Honen harira UPNren inguruko agrupazion Ultzama udal taldeak adierazi du erabat gezurra dela deliturik egin izana, beren aurkako gezurrak eta irainak salatu dituzte eta adierazi dute salaketa jarriko dituztela hainbat komunikabideren aurka informazio horren berri emateagatik. Txostenarekin ez daude ados. Eneko konpainsen tortura salaketaren ikerketa berriz zabaltzeko agindu dio Madrilgo Konstituzio Auzitegiak Iruñeko instrukzio epaitegiari. Eneko konpainsen tortura salaketaren ikerketa berriz zabaltzeko agindu dio Madrilgo Konstituzio Auzitegiak Iruñeko instrukzio epaitegiari. Naizek iturri judizialak aipatuz jakitera eman duenez, Iruñeko instrukzio epaitegiak artxibatu egin zuen auzia, baina helegitea jarri ondoren Konstituzio Auzitegiak bertan bera utzi du erabakiura. Ondorioz, esan bezala, ikertu egin beharko dute konpainsek 2010ean jarri zuen tortura salaketa. Konpains 2010ean atxilotu zuten Fernando Grande Marlaska Auzitegi Nazionaleko epaiaren aginduz ekineko ustezko kideen kontrako operazio batean. Konpains ez zen tortura salatu zituen atxilotu bakarra izan. Eta aurrera jarraituko dugu hortzogun honetako albisteekin. Joseba Ezeolaza izango da hemendik aurrera Comisiones Obreras sindikatuko komunikazio arduradun berria. Joseba Ezeolaza Latorre izango da Comisiones Obreras sindikatuko komunikazio arduradun berria. Batzarreko kide izan den hautatu dute lan horretarako. Txetxu Rodríguez izan da duela gutxi Comisiones Obreras Nafarroako idazkari berri izendatua. Eta haren estrategia finkatzeko lanean arituko da Ezeolaza. Sindikatu guztiekin hitz egiteko nahia duela adierazi zuen Rodríguezek, baita alderdi politiko denekin ere. 2007 eta 2011 urteen artean, Nafarroako parlamentari izan zen Ezeolaza, Batzarreko eta Nafarroako fisilatuen senitartekoen elkarteko kide ere izan da urteotan. Apuntes de Servilleta poema liburuaren egilea eta duela gutxi argitaratutako Camino Oskoz y otras historias del 36 izeneko liburuaren egilea da. Sartagudako memoriaren parkea bultzatu zuenetakoa izan da Ezeolaza. Eta izan da gai edo hautagaiekin jarraituz, Eduardo Santos izango da Nafarroako Ahal Duguko idazkari nagusi izateko hautagai. Eduardo Santosek Ahal Duguren idazkari nagusi izateko bere burua hautagai izateko aurkeztu du. Ainhoa Aznarez parlamentuko lehendakaria Ahal Duguko herritarren kontseiluko bozeramale izan litzateke Santosek postua lortuko balu eta Tuterako zinegotzi Daniel López bigarren eledun izan litzateke. Martxoak 20ko agiriko sinatzaile ezezagunek pausu bat aurrera eman dute. Pasaren astean Laura Perezek aurkeztu zuen bere burua Nafarroko Ahal Duguko idazkari nagusi izateko hautagai bezala Irene Otal eta Jose Ramon Urtasunekin batera. Eta hezkuntzan haur eskoletako ildo pedagogikoaren proiektua aurkeztu dute. Ildo pedagogikoa hezkuntza filosofia da, ideiak edo inspirazio teoriko zen paradigmatikoak eta haietan oinarritu da hezkuntza proiektua. Kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko zinegotzi ordezkari eta Iruñeko udaleko haurreskolen erakunde autonomoko lehendakari Maider Belokik, erakunde autonomoaren kudeatzaile Alfredo Oyolosek eta erakundearen zuzendari tekniko Ines Zazuk Iruñeko udaleko haurreskoletako ildo pedagogikoaren proiektuaren xehetasunak aurkeztu dituzte, maiatzean honeste aurre ikusia dago. Ildo pedagogikoaren proiektu honek 12 printzipio gidari komunak ezarri eta deskribatzen ditu: ongizatea eta hezkuntzarako eskubidea, profesionalen lagun egitea, familiekiko harremanak egunerokoan, haurtzaroaren kultura, ludikoaren kalitatearen balioa, konplexutasunetik begiratzea, kalitate holistikoa, behaketa, ikerketa eta prestakuntza, inklusioa, hezkuntza proposamenaren eta arkitekturaren arteko harmonia, lantegiaren kultura, sormena eta estetika eta sukaldea edukitzearen balioa. Dokumentuak ere badu sarrera orokor bat eta hezkuntza inklusioari eta jarraitutasunaren filosofiari buruzko atal bat ere. Iruñeko udaleko haurreskolen estatutuetako 9. artikuluaren arabera, ildo pedagogikoa ezartzea erakunde autonomoaren gobernu batzordeari dagokio.
Bale, bueno, esan dudan bezala gaur aurkezten dugun ildo pedagogikoaren zirriborroa aurkeztuko da gobernu batzordean hurrengo astean, eta, bueno, laburpen bat bezala, igual orain Alfredok egin dezake pixkat garapen handiago bat, bueno, zer da ildo pedagogikoa da, bueno, pues hezkuntz filosofia, bale? Batez ere garatuta haurtzaroaren kulturan, bere forma etika, estetika eta poetika aurrak daukate bere ikuspuntua, nola ikusten duten mundua, ez? Eta, bueno, haurtzaroaren kultura batez ere dago oinarrituta aurrei, errespetuz beraien, geuren edo, helduen ideiak ez inposatzea, beraiek euren filosofia, beraien biziera daukate eta beraiek ikusten duten mundua beraiena da eta guk ez inposatzea, ez? Orain igual Alfredok garatu dezake pixkat gehiago, bale? Ere bai, komentatzen genuen, iritsi garen produktura edo txostenera, hori ja da pauso bat, baina ez bakarrik hori ere bai balorean jartzen dugu nola iritsi garen eta ze eraran garatu dugun, eta izan da oso transversala eta parte hartze oso handiarekin, bai hezitzaileekin, bai zuzendariekin, bai familiekin, talde disziplinar batzuk jarri dira martxan, eta nik uste dut hori ere bai balorean jarri behar dela. Ere bai esan dugu, zoriondu diet guztiei, nik uste dut oso lan polita eta hiriarentzako oso garrantzitsua ere bai izango dana, gure aurrentzako, eta ere bai eskertu hortan lanean egon diren profesional guztiei. Esan dudan bezala ere bai, gure gobernu, orain dagoen gobernurako eskolak lehentasun badirela, gure helburua dela eskola publiko eta kalitatezkoa izatea gure hirian, eta egin ditugun idei eta propuesta guztiak izan dira pausoak ematea helburu horrekin, bai inbertsioekin, egin dugu planifikazio bat eta legealdi honetan 2,5 milioi euro inbertsioak izango ditugu eskolak berritzeko, menu saludable osasungarriekin ere bai, Bustintxurin eta Donibane hasi gara programa honekin, remunicipalizazio prozesu osoarekin, eta ere bai, eskaintza linguistikoa ere bai orekatzea. Horiek izan dira gure helburuak, lanean gaude etengabe, hiriari hoberena emateko. Lan honen bidez, Iruñeko udaleko aurre eskolei identitatea ematen dieten antolaketa printzipioak bermatu eta nabartu nahi dira, eta aldi berean berraztertu modu koherentean egokitzeko gure hiriko kulturaren parte diren subjektibotasun, eszenatoki eta testuinguru ezberdinei, gaurkoei zein gerokoei. Eta osasuna kontuak ere izpide ditugu gaurko ortzegun honetan, paperengatik gaixotutakoak ugaritu egin dira Nafarroan iazko urriaz geroztik. Nafarroako Osasun Publikorako Institutuak azaldu duenez, ohikoak dira halako gorakadak 5 edo 7 urtean behin. Izan ere, txertoak gaixotasunei aurre egiteko eraginkorrak badira ere, ez dute eraginkortasun berak kasu guztietan. Paperen kontrako txertoa txerto hirukoitz birikoan jasotzen dute aurrek, erruberola eta elgorriaren aurkakoarekin batera. Baina azken bien kasuan eraginkortasuna 80%koa den bitartean lehenengoarenean 80%koa da. Horixe da, Maria Jose Pérez Jarautak institutuko zuzendariak jakinarazi duena. Jarautak azaldu duenez gaixoek kuadro kliniko arina agertu dute, orain arte hala ere zenbait aholku eman dizkiete herritarrei besteak beste eskolara ez joatea lehen sintomak agertzen direnetik astebete igaro arte. Normalean kutsatu eta 16 edo 18 eguneko tartean agertzen dira lehen sintomak.
Gaur egun aurrek 18 hilabeterekin jasotzen dute txerto hirukoitz birikoaren lehen dosia eta 4 urterekin bigarrena. Txertaketa kanpainak hasi aurretik herritarren 80% inguru gaixotzen ziren paperekin. Eta bertze lurrikara bat izan da Iruñerrian, oraingoan Olaben 3 gradukoa. Beste lurrikara bat nabaritu dute Iruñean eta Iruñerriko beste herri batzuetan. Espainiako Geografia Institutuaren arabera lurrikara atzo arratsaldeko 7:25 gutxi inguruan izan zen, erdigunea Olaben 11 kilometroko sakoneran eta Richter eskalan 3,2 graduko indarrarekin. Nafarroako larrialdi agentzietako iturriek jakinarazi dutenez, oraingoz ez dute kalten berririk izan. Aurreko astelenean beste lurrikara bat antzeman zuten Olaben, baita ere, 3 indarrekoa. Lurrikara andana bat izan da Nafarroan martxoaren 10ean 4,2ko indarra zuen dardaratik. Orduan Gipuzkoan ere izan zuen eragina lurrikaronek. Eta 2016ko lehen Idiazabal Gazta aurkeztu da Nafarroan. Idiazabal Gaztaren 2016ko denboraldia hasi da Nafarroan eta 2018ko kanpainako erregulartasun sariak jakinarazi dira. Jose Maria Ustaroz, Idiazabal Gazta jatorri deituraren kontseilu arautzailearen lehendakaria izan da Nafarroan Idiazabal Gaztaren 2016ko denboraldiari hasiera emateko ekitaldiaren buru. Hainbat erakunderen ordezkariak ere bertaratu direlarik eta 2018ko kanpainan erregulartasunez aritu zirenentzako sariak aurkeztu dituzte. Ekitaldiaren bidez, Idiazabal jatorri deiturak hasitako lan ildoa indartzen da. Hots, gaztaigile eta abeltzen guztien berezko lan ildoa, gure tokiko ardiekin, gure ingurunen naturalarekin eta gure tradizioekin konprometitu da dagoena. Horren emaitza Ardilatxaren berezko lurraldean egindako gazta bat dugu, munduko gaztarik onenen maila berekoa, naturala eta benetakoa, eta aparteko errezeta baten emaitza den altxorka astronomiko horrek jatorri ditu antzinatik ingurura egokitu den tokiko ardia. Eta tradizioa eta jakinduria kombinatzen dituzten gaztagileen profesionaltasuna ere. Goazen eguneko albisteen errepasoa egitera titularrekin. Euskal Herrian euskaraz taldeak itxialdea egin du Iruñean euskara bidearen ekoitzan paskuentzelekak dezaten eskatzeko eta bide batez taldeak salatu du abenduan parlamentuan kateatu ondotik Espainiako gobernu ordezkaritzak 900 euroko isuna jarri ziela. Ultzamako biogas plantari buruzko ikerketa batzorde eskatuko du EH Bilduk. Eneko Konpainsen tortura salaketaren ikerketa berri zabaltzeko agindu dio Madrilgo Konstituzio Auzitegiak Iruñeko instrukzio epaitegiari. Joseba Ezeolaza izango da hemendik aurrera Comisiones Obreras sindikatuko komunikazio arduradun berria. Eduardo Santos izango da Nafarroko Alduguko idazkari nagusi izateko hautagaia. Iruñako udalak aurre eskoletako ildo pedagogikoaren proiektua aurkeztu du. Paperengatik gaixotutakoak ugaritu egin dira Nafarroan iazko urriaz geroztik. 3 graduko lurrikara izan da Olaben. 2016 denboraldiko lehen Idiazabal Gazta aurkeztu dute Nafarroan. Eta bertzerik ez hausia izan da dena gaurkoz, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak.
hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.